Kaixo, zer moduz? Bueno, gaur biderkadura nabarmenekin hasiko gara, bai? Eta biderkadura nabarmenak dira la joyita de la corona, bai? Dira formula batzuk ikasi beharreko dituzuenak eta gertuko direnak behin eta berriz. Orduan, oso garrantzitsuak dira eta jarriko ditugu hemen. Orduan, A gehi B, karratura. A karratura, gehi bi AB, gehi B, karratura. Gauza bera, baina kenketa, A karratu, ken bi AB, gehi B karratu. Bai, bakarrik aldatzen da, erdiko zeinua, bai, hor bada gehi edo ken. Eta gero dago, azkena, dala A karratu, ken B karratu, eta da berdin, A gehi B, bider A ken B. Bale, hau ikasi behar da, buruz, buruan euki behar da hau, oso garrantzitsua delako, bai? Oso garrantzitsua. Eta noiz aplikatzen dira hauek? Adibidez, lehengo ditugu adibide batzuk hemen, badaukagu, bai, polinomio bat, karratura, eta polinomio horrek dauka bimonomio karratura. Eta orduan, lehenengo monomioari deitu aldiogu A, eta bigarrenari B. Bai? Orduan, ze formula izango da? Erdian bada A gehi B eta erdian batuketa, eta dena karratura, zein da lehenengoa, bigarrena edo hirugarrena. Konturatu beharko zarete, lehenengoa dela. Bai? Eta hau, zergaitik betetzen da hau, zera egitea 3x gehi bat, bider 3x gehi bat, bai? Eta bi polinomioen arteko biderketa egiten da lehenengoa, bider lehenengoa. Lehenengoa bider bigarrena, bigarrena bider lehenengoa, eta bigarrena bider bigarrena. Hori dana egin beharrean, aplikatuko dugu formula eta lortuko dugu gauza bera. Orduan, formula aplikatuko dugu hemen behan, eta berda, A karratura, ez da? Lehenengo formula aplikatzerakoan. 3x karratura. Dena, 3 bai. Gehi, bi aldiz, A bider B. Bat. Gehi, B karratura, beraz, bat, berbi. Eta zema da hau? Berbi hau doa biontzat, beraz, bederatzi x karratu, gehi, bi bider hiru bider bat, 6x, gehi, bat. Hau, formula aplikatuz lortzen duguna. Egingo dugu biderketa, bai, polinomioen arteko biderketa, ia gauza bera lortzen dugun. 3x bider 3x, bederatzi x karratu. 3x bider bat, gehi 3x. Bat bider 3x, gehi 3x, eta bat bider bat, gehi bat. Orduan, 3x eta 3x batu aldira uren artean, eta lortzen dugu gauza bera. Bai? Venga, beste adibide bat. Ze formula da? Daukagu A, B, eta haien arteko kenketa, ezta? Beraz da bigarren formula. Basiko gara. A karratura, gure kasuan A da, bia, ezta? Esan dugu, A dela lehenengo monomioa. Bia karratura, ken bi aldiz A bider B, beraz, bia bider B, dala 3B, monomioa, gehi B karratura, 3B karratura.
Ez ahaztu parentesiak jartzen, ze bestela ez zarete konturatuko hiruari ere berbi egin behar diozuela, bai? Orain, eragiketak. 2a karratura da 4a karratu, bai? 2 berbi eta a karratu. Bai. Ken, 2 bider 2 4, 2 bider 3 12. Eta a, b. Bai? A, b. Gehi, 3 berbi, 9, b, karratu. Bai? Jarraian, ja ateratzen dugu erantzuna. Oso ondo. Beste adibide bat. Lau, ken bostekiz, bider lau, gehi bostekiz. Ia, zein da orain? Hirugarren formula, bai? Konturatu behar gara, honen itxura daukala. Bai. Eta orduan, zein da A eta zein da B? Hau da, A, ken B, bider A, gehi B. Bai, konturatzen zarete? Beraz, zer jarriko dugu? A dala lau, karratura, ken bostekiz, karratura. Beraz, zein da A karratu ken B karratu? Bada 16 ken 25 x karratu. Oso, no? Beste adibide bat egingo dugu? A ber, hemen. Zati honetan, beste adibide bat. Adibidez badaukagu hau, zati, x karratu, ken lau x, gehi lau. Ia, zeren itxura dauka honek? Konturatu behar zarete, lau dela bi berbi, bai? X karratu, ken bi berbi. Orduan, hau izan daiteke hirugarren formula. Zergaitik dalako a karratu ken b karratu, bai? Eta a eta b zeintzuk dira x eta bi. Orduan, zelan idatzi aldugu gure zenbakitzailea? Ba, x ken bi, bider x, gehi bi. Konturatzen zarete? Lau idatzi aldugu bi berri moduan, eta gure a izango litzateke x eta b, bi. Beraz, idatzi aldugu hirugarren formula aplikatuz. Eta izendatzailean daukagu x karratu ken lau x gehi lau. Orduan, konturatu behar gara erdikoa dela kenketa bat, lehenengoa dela a eta azkena dela b. Zergaitik, dalako bigarren formulan jartzen du a karratu ken bi a b gehi b karratu. A ber, b zeren karratua da birena, lau da biren karratua. A da xen karratua, eta gero bi bider bi bider x da lau x. Eta erdian kenketa, beraz, zein da gure formula? X ken bi karratua. Hau da, x ken bi, bider x ken bi. Bai? Hau idaztea, idatzi aldugu horrela. Eta orduan hemen, zer kendu aldugu? X ken bi batekin, eta maitza da x gehi bi, zati x ken bi.